gaitu zuen emakume honetzu biren urraketa gehiagorik ez. Gaurkoan, LAB sindikatua, Tigna kolektiboa eta Nafarroako etxeko langileen elkartea mobilizatu gara. Martxoaren 30ean etxeko langileen nazioarteko eguna delako eta kaleratera gara aldarrikatzeko etxeko langileek gaur egun duten lan araudia ez dela betetzen, oso eskasa dela, ez dutela beste langile bezalako eskubide berdinak eta beraz aldarrikatzen dugu hitzarmen propio bat behar dutela, behingoz. Datorren martxoaren 26ean Bilboko etxeko langileak ere kalera aterako dira eta animatzen dugu ere gizartea pues, mobilizazio horretan parte hartzera. Hola borroka feminista! Hola! Eta antirracista! Hola! Hola!